Lehen etapan gertatu bezala, ikusgarria izan da Euskal Herriko itzuliko bigarrena ere. Etapa astearekin batera mugitu dira zazpi lagun eta bertan sartu dira besteak beste Toni Martin, Jan Bakelantz eta Gorka Izagirre. Amaiera partean horiek ibilira indartsuen eta Omega Pharma taldeak dotore baliatu du bi baten aurkakoa. Gorka Izagirrek ondo erantzun dio Bakelantzen mugimenduari, baina ezin izan du ezer egin Toni Martin mugitu denean. 12 kilometroko erlojupeko txiki baten gisan, bakar-bakarrik helmugaratu da Alemaniarra azkenean Urdazubin. Tropelean izan da mugimendurik, Valverde saiatu delako kontador atzean uzten, baina azkenean favoritoen artean ez da alderik izan. Bihar, itxuraz, itzuliko etaparik xamurrena, Gasteizen amaituko dena.